Hona hemen Osakidetzaren web orri berria, batez ere herritarrentzako atari modura sortua. Zer duzu bertan? Arin eta erraz gaixotasunei buruzko informazioa eta zer egin gaixotasunok ez harrapatzeko. Baina ate bat ere bada, online zerbitzu nagusietara iristeko, esate baterako, hitzordua eskatzeko edo ezabatzeko, osasun karpetan begiratu bat emateko edo botikarik hurbilena aurkitzeko, herritarrentzako zerbitzuetan aurkituko duzu. Web berriak oso diseinu garbia du, erraza da eta senez erabiltzeko modukoa. Klik bakarra nahikoa duzu, zure erreferentziako zentroa aurkitzeko edo hango ordutegia edo telefono zenbakia topatzeko. Geo Euskadi geokokatzaileari esker, zentroak motaz mota lurraldeka edo udalerrika bila ditzakezu eta justu non dauden esango dizu. Osasun eskolan herritarrari laguntza bat eman nahi diogu, osasuna zaintzeko eta gaixo badago arduraz jokatzeko lo hartu gabe. Gure informazioa egiazkoa da eta kontrastaturik dago. Bertan dituzu sintomak, tratamenduak, baita gaixotasunak nola prebenitu ere konsultatu dezzakezu. Auskalo nork egiten dituen horrietan nabigatzen ibili beharrik gabe. Interesatzen zait sakatu eta egunero gerta daitezken egoera batzuetan zer egin ikusiko duzu. Adibidez, zer egin bihotz biriken gelditze baten aurrean, nola osatu etxeko botikina, zer egin emale izateko edo erretzeari uzteko. Baita txerto eta sendagaiei buruzko informazioa ere. Nahi aldituzu ikusi Osakidetza eta Osasun Sailaren inguruko notizia nagusiak, portadatik egin dezakezu. Edo zer ikerketa proiektuan ari garen lanean eta zertarako balioko duten. Herritarrarentzat azken batean, osasun gaietarako erreferentziazko ataria izango da Osakidetzaren weba. Sar zaitez osakidetza.euskadi.eus helbidean eta ikusi zer dagoen.